Kaixo, ongi etorria. Estatistikak datu asko ditugunean ordenatu behar ditugu eta sailkatu. Orduan, adibidez, kasu honetan, atzo gauez lotan egon zinen ordu kopurua. Orduan, jende hasten da, 6 ordu, 6, 6, 6, zazpi, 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 zortzi, zortzi, 12 ordu arte, ezta? Orduan, hemen datu asko daude, hori taula batean sartuko genuke, maiztasun taula batean, eta horrekin arte dezakegu. Bai, maiztasun absolutua eta bai, maiztasun erlatiboa. Orduan, hori nola egiten da? Bueno, lehenengo zutabea izango litzateke aldagaiarentzat. Orduan, i aldagaia, ezta? Ordu kopurua izango litzateke aldagaiak hartzen dituen balioak. Orduan, zein da txikiena, minimoa 6, maximoa 12. Orduan jartzen ditugu denak 6, 7, 8, 9, 10, 12. Eta gero, FI, izango litzateke maiztasun absolutua, balio bat zenbat aldiz azaltzen den adierazten du. Orduan, 6 zenbat aldiz dago, 1, 2, 3, 4. Orduan jartzen dugu 4. 7 zenbat aldiz, hastegia kontatzen, 8 aldiz. 8, 10 aldiz. 11, bitan bakarrik. Orduan, hau osatzen dugunean, hau izango litzateke maiztasun absolutuaren zutabea. Hortarako hemen, datu bat falta zaigu, jakiteak zenbaten guztira, hori izango litzateke n. Orduan batutzen dugu, eta ematen digu 40. Orduan badakigu guztira 40 pertsonei galdetu zaiela. Orain, maiztasun erlatiboa jakiteko izango litzateke balio bat 100-etan zenbat aldiz agertzen den adierazten duna. Orduan, emango dugu 100-etara pasa. Hori nola egiten da? Nik uste jakingo dezula, hemendik honera, egin beharko dugu zati 40. Orain beharko nuke 4 zati 40, 8 zati 40, eta denak horrela. Eta orain, zatiketak egingo dituzke. Hasiko ginateke, 4 zati 40, hori da 0,1. Horra jarriko nuke 0,1, hau bikoitza 0,2, 0,25, 0,2, 0,15, 0,05, eta hori 0,05. Baturak zenbat eman behar du? Hemen eman behar du 40 den, denak eman dutelako, osoa. Eta hemen hasten bagea, izan batzateke bat. Horretik esaten dugu, edo batekoa. Hau askotan erabiltzen da. Eta gero, unekotan. Unekotan izan batzateke, koma mugitu, ezta? 2 posizio. Orduan, izan batzateke, hau 110, 2 mugitu dulako, hau 120, 125, 120, 102 mugituta 15, 2 mugituta 5 bakarrik, eta hori bai, 105. Batuta, eman behar du 100. Bestela, gaizki egin dugu. Eta horrela amaituko genituzke lehenengo 2 zutabeak egiten. Maiztasun absolutua eta maiztasun erlatiboa. Hemen, 100-etan edo batekotan. Eta horrela amaitzen dugu azalpena. Ulertu duzulakoan beste bat arte. Agur?